hasiko gara. Ohiko osoko bilkura ospatzen dugu 2022ko uztailaren 20an, arratsaldeko 7:30etan, hurrengo gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan, onartu hala badagokio 2022ko martxoaren 31ko, maiatzaren 19ko, ekainaren 1ko eta ekainaren 22ko aktak. Bueno, akten inguruan edo epamenik. Bai, Carmen. Solicito que se hagan por separado las votaciones, ¿vale? Bai. Más que nada porque hay algunos que no he estado. Bale, aipatzen joango naz datak. Bale, zeintzutan ez zara egon. Edo joango gara zuzenean. 31 y el 1. Bale. Bale, bueno, banan nengo ditugu. Martxoaren 31ko aktaren aldeko bozkak. Abstentzi, bai. A ber, barrido, bai. Bost, sei, sortzi. Eta abstentzioak, Bat, gehiengo ososonan. bale. Maiatzaren 19ko aktaren aldeko bozkak. Hau batez, onartu ditu. Bale. Ekainaren 1ko aktaren aldeko bozkak. Zazpi, alde. Abstentzioak. Bi, gehiengo ososo onartu ditun da. Eta ekainaren 22ko aktaren aldeko bozkak. Hau batez onartu ditun da. Bale. Bigarren puntua, 2022ko maiatzaren eta ekainaren alkatetza dekretuen berri ematea. Bale, dekretuen inguruan, galderarik edo... Bueno, dekretuen inguruan, maiatzeko dekretuetan 73garrena, da hor Euskotrenen dako obrin daben Komsa enpresien ez dakit eskatu daben tasaren batez kobratzie, por ocupación de espacio público. Ez dakit, eta gero, dekretuen agertzen da, baselan ez dakit arrazoi eta ordaindu bidaben. Ez dakit ordaindu daben, segoretan dauen, ez dakit orlaino garaine. Nik dakidala ez dute ordaindu, ondioka morondatezko epean daude, ordaintzeko, txartoz banabil. Eta ez dute oindakat aukera auzitegietara juteko. Duan hori aukera hori be zabalik dago. Itzo egiten gabiz pixka. Bai, bueno, okupazioa eta ezagutzen duzu beko parkine eukiben okupautute hainbate demora luzez eta, bueno, azkenean hor zuriketak ematen du hori eta... Gero dauz hainbat dekretu bai maietzien eta bai ekainen ganeketxen inguruko dekretu edienak. Lehenguen begaldetu neban astelenien lurralde batzorten, baina jak eta gaur plenu dauen, apur bat egoerie zein dan eta azaltzen baduzu, Bai, aurreko zera, batzordean komentatu gendun, ez da, horre pauso desberdinak eman izan direla, lehenengo momentutik, berez bi aktuazio edo lan ematen ari ziran zera ganeketzen, alde batetik teiatu eta balkoia eta konpontzeko, horretarako lizentziagoan, ganoraz bideratuta, eta ekimen horiek gauzatu dabez. Eta bigarren zatia, zan barrukaldea eta txukuntzea, eta horretan zegoen lizentziarik, obrak lizentzia gabe egiten ari ziran, eta hor ikuskapen bat egon izan zen zeretik, ofizina teknikotik, eta hor bi bide zabaltzen dire alde batetik obrak legez kanpo egitegatiko zera, espedientea, eta bestetik lizentzia legalizatzeko aukera. Eta,
horiek bideratu izan dire, edo behintzat bidean ustote dago zala zentzuretan, Silberrek aipatu egon izan zala euren teknikoa gaz, eta, bueno, hor, arlo teknikoak, euren arlo teknikoak, edo zuela ondo ulertzen, edo badirudi ez ditu ustela gauzak ganoraz bideratu. Eta bueno, eman izan dire bi lizentzia txiki, pixkat albidetzeko zenbait lan, terrazaren kanpokaldeko lizentzia eta barruko ez dakit aldikatauren bat, edo buruz ez dakit ez dut nahi hankarik sartzea, baina bueno, horrexek eman ziran, eta tartean zain egon gara, pixkat, arkitektoak txostenean jasotzen dituen gauzak, pixkat albidetzeko, euren partetik, proiektu aurkestea, ze proiektua berez aurkestu beharko litzake, aktibidade berri bat aurreikusten dalako bertan gauzatzea, edo aktibidade horrek behar ditulako barneko atonketa berezi batzuk, eta Silberrek aipatu bazan nengo gunean batzordean. Eta, bazan bezala oin pixkat zain gaudea, aurkezten duten proiektua, eta bideratzen den, amaitzen den pixkat aurrek aurreikusitako obra. Hori da labur bilduta. Gero, ikusten dugu, ekaineko dekretuetan 44tik 53ra die jaitzetarako txosnak eta barrakak eta bindiko eskarizek. Bai, 44tik 53ra. Baina gero, horre dia 10 dekretu. Gero ikusten dugu 8 tasa kobrau diela. Ez dakigu zergaitik, eskaritan bai agertzen di izen da bizen, nok eskatzen dauen, baina gero tasatan ez. Eta ez dakigu zergaitik kobrau dien 8 tasa, ero zergaitik bestiek ez dien kobrau. Begiratu beharko benduke, nire ez dakit erantzuten, baina, bueno, zer balego hori konprobazio hori egingo benduke. Baten bateri ez esan jakon. Bai, dekretuetan dausenetatik baten bat ez eskoren bat edo dalako. Ez dut begiratu, Hori da. Bai, izango litzake... Bai, bueno, bat, enterau gara, bat ez dela kobrau, okupazio tasarik. Zein? Abadetxeko txosniek ez da horrein du okupazio tasarik. Begiratu beharko benduke, Ez da horrein du. Hori, nire zergatik. Zergaitia, hori. Guk, ez teko ezer kontra, baina uste dugu erabili izin dela espazio publikoa eta bestien moduen ordain dubiko leukela. Bai, ez dakite zein den arrazoia, baina hori argituko benduke. Hirigintza arloaz hitz egiten dago, esan gurute teknikokia, eta erantzun izan zen, ez da bela erabili espazio publikoa. Espazio publikoa guztion ikusi dugula, markatu beharko litzateke zein den espazio publiko hori. Hori da argitu beharko litzakena, espazio publikoa zein den. Aurrerantziena. Horrezegatik dinot espazio publikoaren gorabera bat dala. Nik bezin dezaket hitz egin, ez dakit zein den espazio publikoa edo pribatua, orduan... Hori gurrengo baterako argitu. Dekretu inguruen bestik ez. Vale. En los decretos de junio, el 79 pone licencia de segregación, pero no está la documentación. En la de junio, 30, 60, 79. Pone. Y la documentación no está subida. ¿30, 60, 69? 79. Ah, vale. Hori argituko dugu. Bidaliko dugu. Vale.
Besterik? Vale. Oso ondo. Vale, hirugarren puntuan, daukagu 0,7 kreditu zenbakidun aurrekontua aldaketaren berri edo kontu ematea. Vale, horre batzordean komentatu bendun. Aurre ikusten dirala, edo horrek izan dirala, hiru atxikitze, bat litzateke 24.000 eurokoa hainbat proiektu eta horre proiektu bideratzeko, bestea 55.000 eurokoa eskolako hiru eta laugarren pabiloietako margolanak bideratzeko, eta hirugarren atxikipena, beste 24.452 euro, auzo bide eta barretako lur jauzien eta bestelako azaro eta abendu bitartean suertatutako lur jauziengatik bideratu behar izan diren gastuak hornitzeko. Hor geologoaren gastuak eta bestelakoak hor atxikituko lirateke. Galderarik edo egunarira. Laugarren puntuan, 2022ko ordainketa EPEaren batazbestekoaren kontu ematea. Eta hori ikusten duzue, 10,89ko EPEA ezartzen dela ordainketen inguruan. Pizkatxo bat igo da horreko zeren batazbestekoekin alderatute, baina margen honean gaude. Zera aipatzeko inguruan. Gero dugu 5. puntua, onartu ala badagokio, 8. kreditu zenbakidun aurrekontu aldaketa, eta hor txertaketa nahiko handia egiten da gerakinetik, orotara 507.000 euro, eta hor txertaketa horretan aipagarrienak diren partidak, hainbat dire gazarekin erlazionatutako partidak, eta hor aurreko ekitalditik eratorritako fakturak daude, eta urtengora pasatzen dire, eta hor ikusten dituzue kopuru desente xamarrak. Aipatziarren, adibidez, Leharreta Markina ikastetxerako 18.000 euroko gehikuntza, beste gainontzeko eraikinak, Haurreskola 2.500, Kulturetxea 2.600, kiroldegia, beste gehikuntza potente bat gazaren aldetik, 19.300, horrein bat partida dire batez ere hori gazari lotutakoak. Gero, dagoz, adibidez, planeamenturako gure topografiko eta kartografikoa egokitzen joateko, herriko zenbait gune aktualizatzea, eguneratzea, hori bideratzeko 15.000 euro. Gero, beste 15.000 eraikine eta lokaletarako, eta hor ikusten da olako eta plazako aintzinako ambulategia pixkatia txukuntzea, lurra eta dago eskaz, komuna, argindarra pixkate egokitu, margolan batzuk, eta aparejadoreak aurrekontu hori gutxi gora beratara deu, behar izan horiek azebetetzeko. Gero,
nagusien zentro berriaren obrak bideratzeko prezioen gehikuntza dela eta hor ikusten duzuen 57.000 euroko gehikuntza. Hor komentatu izan dugun moduan, enpresarekin adostasun bat bilatu da, eta alde batetik obra ixteagatik indemnizazio bat ordaindu beharko lioketela udalari, eta bestetik egindako lanak baloratuak izan dire, eta horre egin izan diren pareta botatzeak eta bestelakoak 16.000 euroko gastua suposatu izan dute enpresaren partetik. Orduan, gure alde gelditzen dire 8.000 euroko zera hori, ezta? Eta hortik abiatuta egin izan da, esan bezala, prezioen ikuskaritza bat, prezioak igo dire merkatuan gaur egun dagoen igoeraren arira, eta arkitekto teknikoak, arkitektoak horre egin dugu pixkate txostena, eta horari erazten da, gehikuntza hori dela aurrikusten dana, eta horretara esan bezala onda 57.000 euro. Lizitazioetara beharko litzateke berriro, eta goingoan prezioak ez diren askorik mugitzen. Eta azkenengo zer potentea, 225.000 euro auzo bideetako irristatzeak, lur jauziak konpontzeko. Hor diru laguntza bat eskatu izan dugu, ez dugu oraindik erantzunik. Estatuko ministeritzara eskatu dugu diru laguntza bat, eta, gehien jota, badirudi, 50 eskuratzeko aukera izango gendukela, eta, esan bezala oraindik ez digute erantzunik eman. Ez dakite zer argitzerik, alderarik edo... Bakarrik galdetzi, aurre ikusten da noskoengo dan esleipena jubilauen etxeko... Irailea barrenean, aukera dugu judikazioa egin da okitea. Ez bada irailean, urrian izan beharko. Baina, azkenengo 3 hilabetekoan, horre ikusten da obrak zita egote. Beste galderarik edo? Bozkatzera ingo dugu. Aldaketaren aldeko bozkak. 7. Abstentzioak. 3, gehiengo oso onartu ditu. Seigarrenean, dekogun hartu alaba dagokio, 2022 zenbakidun aurreko ekitaldiko gastuen onarpena, eta, hor, esan dugun bezala, aurreko ekitaldiko hainbat faktura dagoz, Endesa eta Naturgasekoak, eta, orotara, ematen dute, 58.575 euroko fakturazioa. Orduan, beti egiten den moduan aurreko ekitalditik eratorritakoak, onartu egin behar dire bilkuran, epez kanpo dagozalako, eta kasu honetan eurek horrela txarto berandu bideratu izan dituzte fakturak. Bozkatzera ingo dugu. Aldeko bozkak. 7. Abstentzioak. 3, gehiengo oso onartu. Gero dugu 7. puntuan, 2022 zenbakidun lanpostuen zerrendaren aldaketa,
Vale, eta hor pixkat azaltzeagatik, bueno, bi kontzeptu edo bi egoera azaldu beharko lirateke. Alde batetik badakizue estabilizazio zera prozesuan azkenean sartu izan zen 32. Plaza ere, eta hor egon izan da ajuste bat, soldata dala eta ez dala. Orduan, hori finkatzea gainontzekoen mailan, eta gero bestetik aurretiaz lanpostu batek, ministeri laguntzaile lanpostu batek, eukan espezifikoan zer bat, gehikuntza bat, beste kas alderatuta, eta gehikuntza hori, nolabait ere bateratu egiten da, guztiok ukiteko soldata bera, eta hori da pixkat jasotzen dena RPT-an, danok egon daitezan maila berean. Zalantzarik, galderarik, bestelan boskatzera ingo genduke. Aldeko boskak, 8, abstentzinuak, 2, gehiengo oso onartzen da. Gero dukogu 8. puntuan, 2022ko 30/98 alkatetza dekretua berrestea, eta da, datorren urteko 2023ko herriko jaia ekainaren 29an San Pedro egunean egitea. Datorren urtean buruz ez dakit esaten ze egunetan jausten dan, baina izango litzateke iguele guaztena edo aurten martitzen eguena, hori da, egun bat gehiago, aurten eguaztena izan da, datorren urtean eguena. Bueno, guke uste dute urtero nik akorduen dekatela mentzet bardin izaten dugu, ez? Uste dugu badala garaiz emetzet eztabaidara ekarteko Santutegiz eta Elizia proa talde batera itxi eta herriko jaiegune danon artien adostu eta egun egoki bat aukeratzeko mentzet bide emoti eta eztabaidai bide emoteko garaize badala uste dugu. Urtero eskatzen dugu bardine eta guztaukoakon egun ematen egi bihurtzi eta holan izetie. Adibidez, eguena behitu egin dut gainera, apropos behitu dut, eguena jausten da, da igual bat danon artien adostu alzan bariko eizetie eta zubitxo montetie berreztarretzako, eta seguramente jentiek posik hartuko ban. Adibidez. Nosotras, igualmente que ellas, pensamos que deberíamos desligar de una vez ya las fiestas patronales el tema religioso y entre todos pues debatir pues, todo en general y de una vez por todas sacar la religión de las festividades. Vale. Bueno, euskatzera ingo dugu. Aldeko boskak, abstentzinuak, 3, gehiengo oso berrestu egiten da dekretu. Da, azkenengo puntuan, 9. Galdezkeak, galdezkeetan, bamenik edo, vale, bueno, espero, bai, bota. Eskatzi aldo zuenien eta presteko zuenien egutegia, irailetik aurrerako egutegia. Ezteko zetan peluzera izen, baina bintzat iraile antolatzen azteko. Ideia litzateke, guztiok jakiteko
langileen oporregunak diela eta iraia beti izaten da konplexua hasiera. Orduan, bueno, bai irailaren erdialdetik bukaeraruntz jarriko genituzkeia batzordeak, eta irailean tokatuko litzaken bilkura be bai azkenengotarako be itxi beharko genduke. Finkatuko dugu ze datak eta botako dugu egutegia. Vale. Orduan, bueno, hori bai gure kontu. Eta hori, aipatzea, ea, bueno, oporraldiak ondo pasatzeko moduan gauden, eta bueno, badakigu hainbatek beuki ditugula hor egun batzuk, bueno, COVID-a dala eta ez dala, eta, bueno, nahiko zabalduta daukagu gai hau, eta bueno, espero danok osasuntsu egotea, eta irailean bueltan elkarri ikustea. Osondo. Bai. Zu Beneritz egon zara, gaixorik